Kaixo, ni Eneko Fernandez naiz, eta Renajes Rindeleko bazkidea eta langilea naiz. Nik Rindeletik nabarmenduko nukena da, hasi nintzanetik nigan konfiantza oso jarri zutela. Langileria oso gaztea da eta etorkizunera begira proiektu interesgarriak dituela. Azkenean, bazkide sartzera bultzatu ninduena izan zen, ni ja indala 7 urte hasi nintzala lanean, oso gustora neuan lankideekin eta enpresan, eta azkenean nik uste dut nire etorkizunean egonkortasun bat edukitzeko oso egokia zela. Nire egunerokotasuneko lanean ez da ezer aldatu, azkenean nire eginkizunak berdinak dira, baina bai egia da bazkide naizenetik enpresak hartzen dituen erabaki garrantzitsuetan parte hartu aldotela, eta nik uste garrantzitsua dela norberarentzako. Pentsatzen ari den norbaiti, nik uste dut erabaki oso pertsonala dela, azkenean aspektu asko hartu bidea kontuan, baina nik esango nioke bere lanean gustora badago eta etorkizunera begira bere burua enpresaren barruan ikusten badu, egonkortasun bat lortzeko pausu ona izan lehikela. Kaixo, ni Uraiz Urkiri naiz, Grindeleko langile eta bazkidea. Nik Grindelen gehien nabarmenduko neuken arlua izango zen, bertan dakan langilean elkarrekin dakan harremana, eta nik uste horretxe gehitzen gaitxula bereziaz, jende gazte asko goz eta elkarren artean dakan harreman horrek berezi itxen gaitxuk, ni pentsatzen dut. Bazkide izateko pausu ematea bultzatu ninduen gauza bat izan, arloik batali garrantzitsuna izan zen, niri Grindelek oferretxu zian proiektu honen parte izatea, eta azkenean proiektu baten parte izate horrek indar bat emateizu, bultzada bat emateizu, etorkizunea behi da, Grindelen parte izateko, ez? Eta hori izan zen gehien balora nuan, dudaik enoan euki, oferretxu zuen momentuan, baiatzen nuen. Azkenean, bazkide izateak aportatzen, ez da ze gehiago aldigun aportago, ez? Nik egunerokotasunean berdin segitzen lanean, hasieran sartu nintzen bezala segitzen lanean, bazkide izate horrek balean esan dizueten bezala, proiektu baten parte izate horrek azkenean motivazio bat emateizu, ez? Eta orduan lan egiteko orduan ere motivazio puntu hori gehiago dakazu. Baina bestela nik egunerokotasunean normal segide lanean eta euretako bat gehiago izaten. Ni bazkide izatea pentsatzen dagoen pertsona bat izango nioke, lehenengo bat ikusteko, baloratzeko beak etorkizun baten zen nahi doan izan, ikusteko gustora dagoen ez enpresan, eta enpresiak aukeria ematen baldin baio eta beha gustora baldin baio enpresan, dudai gabe nik indeten bezala aurrera pausu ematea bultzatuko nioke.